gure oroimena eta gure gogoa bizirik dauden aldarrikatzen ari baikara. Hain zuzen ere, Espainiar koroak eta Eliza Katolikoak, ezpata eta gurutzearen bortxaz, munduko hainbat herri zapaldu, odolustu eta menperatu zituztenetik, bost mende luze joan direnean, Euskal Herria herri okupatua izan arren, guregan askatasun grina bizirik dagoela aldarrikatzen ari baikara. Eta zintzoa gara, bost mende joan dira, baina funtsean, deus gutxi aldatu dela oso argi dugu. Horregatik, gaur goizean bertan, erresumaren hiriburuan beraien armadak sekulako indar erakustaldia egin du. Eta aldi berean, orain dela 120 urte, Filipinak okupatu zituzten Espainiar koroaren azken soldatapekoak omendu ditu. Imperialismoak egindako sarraskiak betiko harrokeriaz ospatzen jarraitzen duelako. Eta dena den, gu geu zintzoak izaten saiatzen jarraituko dugu. Espainiar erresuma zapaltzaileak, bere morroi uniformedunak bozkarioz omentzen dituen bitartean, bere torturatzaileak inolako lotxari gabe saritzen dituen bitartean eta bere urre goze basatia etengabe goraipatzen duen bitartean, gu geuk, langile euskaldunok, langile abertzaleok, gure lagun, gure anai arreba, gure seme alaba eta gure guraso matxinoak gogoan izanen jarraituko dugu. Kanpoko zapaltzaileei eta beraien hemengo konplizei oiukatu nahi diegu lako. Euskal Herria herrin baditua baina herri ez garaitua dela. Euskal Herria Ebrotik Adurreraino biziri baitago. Okupazio indar armatuak alde hemendik! Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Iritzi bat entzun da, egiko horrean. Zein dudari da, nokik urriña lazea. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Chapter 2.